bueno, gaurkoan elkartu gara berriro ere parlamentu aurrean, ba, politikariek entzun dezatela plataformatik esan beharreko guztia, ez? Orain arte, kasurik egin ez digute, mespretsatu egin gaituzte, beti bezala, ohituta gaude honetara, baina, bueno, ba, azkeneko, jakin izan dugun azkeneko neurria, ba, lotxagarritzat jotzen dugu, ez? Bigarren ziklo eta lehen hezkuntzako ikastetxetan bi urteko gelak egitearena, ez? Azkenean, erabaki politiko hutsa besterik ez da, ekonomikoki erantzuten duena, eta ez zikloaren beharrari, ez? Azkenean, jaiotzetasaren jaitsiera dela eta, bigarren zikloko ikastetxe hauetan, soberakinak dituzte, eta, bueno, ba, Europako funtsetatik datorren diruko puru hori probestuta, ba, bi urteko gelak sortzearen iragarkia egin dute, ez? Kideen aldetik argi eta garbi adierazi nahi dugu guk zikloa osorik mantentzearen alde borrokatu egingo dugula, ez dugula bertan bera utziko borroka hau eta bueno, ba, argi geratu diezaiola Jimeno eta konpainiari, ba, plataformak tinko mantenduko diola bi urteko gelak aurreskoletan mantentzearen deiadar edo oihu horri.